Ni pozik nago, aste nagusian entzuten dut, euskara urte batzuetan baino gehiago, orain urte batzuetan baino gehiago entzuten dela. Eta hori dena berduna. Euskara gehiago egitea, euskara zabaltzea, eta orain gainera, orain aurrera preparatu egin behar gara, datorren urrirako euskarari beste aixe bat emoteko. Gora Euskaraldia, gora Aste Nagusia eta gora Marijaia. Aste Nagusiak baditu bere kultur jarduerak, euskaraz gertatzen dienaz, euskaraz ere hitz egiten jentea entzuten da, bai txosnatan, bai zazpikaletan, esate baterako. Kazetari moduan ere niri elebiduna tokatzen zait, bai euskaraz eta bai gazteraz lan egitea, eta kasu hontan behintzat arazorik ez daukagu, ez da, Aste Nagusian euskaraz berba egiteko eta euskaraz gure lana zabaltzeko. Beste batzutan ordea Bilbon ez da horren erreza izaten, eta orain Euskaraldian zai gaude, ia hemendik 3 hilabetetara eta konpromesu horrekin, ez da, norbanakoen konpromesu horrekin, konpromesu hori 11 egunez gain betirako geratzen ote den, eta norbanako ez gain ere, baia erakunde handiek ere gurekin bat egite dute, gurekin esaten dugunean euskararekin da. Bizipres eguna da Euskaraldiak eta Bilboko konpartzek elkarlanean sortutako egun bat. Alde batetik Aste Nagusia euskaldunagoa bihurtzeko pausu bat emoteko. Alde horretatik aipatu behar da batzorde mistoarekin batera hainbat jardueretan indartu egin dela euskararen presentzia eta Bilboko konpartzen egitaragoan gaur ekintza guztiak euskara hutsez direla eta gainera zerbitzariak txosna guztietan euskara zerbitzatzeko pres eta gogotsu dauzela. Bilbo dugu metropolia eta hiri basatia. Hiri basati horretan euskara izatea baita ere hizkuntza entzuten dena, erabiltzen dena izugarria da. Eta horretarako izugarrizko garrantzia dauka Aste Nagusiak. Aspaldin ere bai, oraindik euskara ez nekienean eta lehenengo aldia etorri nintzenean Aste Nagusira, konturatu nintzen hemen bazegoela militantzia bat, hemen bazegoela oinarria, bazegoela babes bat, eta bazegoela gainera harrotasun bat. Hori niretzako izugarria izan zen.